Farmazilari lanpostuan aldi baterako kontratu bidez aritzeko hautafrogak deitu dira. Bi zerrenda osatuko dira, bata maila baxuagotan dauden udal langile finkoentzat eta bestea herritarrei orori zuzendua. Udala Labriteko zaldaina eraistera behartuta dago behin betiko txostenaren ondoren ura konpontzea bideragarri ez dela eta segurtasunagatik. Kendu, lanak martxoan egingo dira eta diseinu berrirako lehiaketa deialdia aurreikusten da erantzukizunak zehazteko espedientean lanean jarraitu bitartean. Nafarroko gobernuak departamentuetako hizkuntza plana jarriko ditu martxan. Onartu den lehenengo planak 3 urteko indarraldia du eta herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako departamentuari dagokio. Nafarroko gobernuak baimen eman dio Sodenari aurten 13,4 milioi euroko mailegua emateko. Agoitzeko emakumearen aurkako indarkeria epaitegiak Natalia Baljuken heriotzagatik daraman auzi penalean personatuko da gobernua. 21. korrika kulturalaren edukiak aurkeztu dituzte 6 estrenaldi izango ditu aurtengo korrika kulturalak, baina 100 izango dira Euskal Herriko txoko ezberdinetan antolatuko diren ekitaldiak. Arratsaldeon, hauek dira otsailaren 14ko titularrak. Farmazialari lanpostua betetzeko deia eginda. Aldi baterako kontratua izango da eta hautafrogen bitartez burutuko da hautaketa. 2 zerrenda osatuko dira. Alde batetik, bata maila baxuagoetan dauden udal langile finkoentzat eta bestea herritar orori zuzendua. Iruñeko udalak deialdia onetsi du 2 izangai zerrenda, bat prestakuntzarako eta bestea aldi baterako kontrataziorako, hautaproben bidez osatzeko, farmaziako lizientziadun edo gradudun lanpostuan aritze aldera. Gertatzen aldiren beharrak asetzeari begira. Interesdunek otsailaren 18 arte aurkez ditzakete eskabideak. 2 zerrenda osatuko dira, bata B, C edo D mailatan dauden udal langile finkoi dago zuzenduta eta bestea herritarrei orori. Beti ere farmazian lizientziaduna edo graduduna izan behar da enplegu publikoko deialdietan ohikoak diren baldintzak betetzeaz gaine. Hautapen prozesu batera egingo da eta 2 froga edukiko ditu. Lehen froga teorikoa izanen da eta testerako galderak dituen galdetegi bat idatziz erantzun beharko da. Galderak deialdiaren eranskineko gai zerrendan agertzen diren gaiei buruzkoak izanen dira. Bakoitzari erantzuteko aukera batzuk egongo dira eta horietako bat izanen da balio duena. Atal honek gehienez ere 30 puntuko kalifikazioa izanen du eta gutxienez 15 puntu lortu beharko dira froga gainditutzat emateko. 2. froga teoriko praktikoa izanen da. Bertan, garapen froga bat edo gehiago egin beharko da deialdi honen gai zerrendan agertzen diren gaien ingurukoak. Froga honen kalifikazioa 60 puntukoa izanen da gehienez eta gainditzeko gutxienez ere 30 puntu lortu beharko dira. Kontratatzeko zerrendan euskeraren ezagutzagatik C1 mailako titulua izan da 10 puntu emanen dira eta B2 mailakoa izan da 8 puntu. Behin betiko txostena dela eta Iruñeko udala Labriteko pasarela eraistera behartuta dago. Konponketa ez da bideragarria, hortaz segurtasuna bermatzeko pasabidea edo pasarela kentzearen erabakia hartu eginda. Obrak martxoan egingo dira. Datorren hilean Iruñeko udalak Labriteko zaldainaren eraisketa egingo du, ura ebaluatzeko kontratatutako kanpoko aholkularitzaren behin betiko txostenak aditzera eman baitu, konpontzeko aztertu diren ezein irtenbide ez dela teknikoki eta ekonomikoki bideragarria. Eta gainera, segurtasun zioengatik berehala kendu behar dela. Agiriak IDEAM S.A. ingenieritza zibil eta eraikingintzako egituretarako aholkularitza enpresak osatuak bestea beste zera adierazten du. Badauden oinarriak ezin dira berriro erabili eta osagai nagusi guztiak sendotzeko egin beharreko jarduketa ugariek egitura goiti bera eraitsi beharko lukete eta horren geometria zein diseinua eraldatu. Udaleko hirigintza batzordeko kidei ondorio hoiek zein txostenaren edukia azaldu dizkiete bai alorreko arduradunek, bai Francisco Milanes eta Miguel Ortega IDEAM ebaluazio taldearen buru izan diren ingenieriek.
Azterketan, alegazioetan eta berrazterketan 2 urte eta erdi eman ondoren, hoiek guztiek zehaztu dutena aipatu txostenaren 2 idatz zatitan laburtu alda. Lehenik hauxe egiaztatzen da. Labriteko zaldainak diseinu, neurri eta eraiketa baldintzak direla eta ezin ditu bermatu, indarreko lege eta araudiekin bat beharrezkoak diren segurtasuna eta funtzionaltasuna. Horregatik zerbitzuan jartzeko ezgaitzat ematen da. Bestetik zera baieztatzen da, antzemandako gabeziei irtenbide emateko beharko liratekeen jarduketak direla eta egungo egoeran eta eraiketan ura konpontzea bideragarria ez dela uste dugu, ez teknikoki ez ekonomikoki. Eta mantentze egoera zein behe xaflek oroar korrosioa dutela eta eseki gabe gelditzeko dagoen arriskoa aintzat hartuta berehala kendu eta beste diseinu bat taxutzea proposatzen da. Diseinu berriari dagokionez batzordearen ondoko prentsaurrekoan Jose Abaurrea hiri bizigarriko eta etxebizitzako zinegozio ordezkariak eta Kristina Arregi proiektuetako eta hiri konserbazioko alorreko zuzendariak apirilean idei lehiaketa publiko deitzea aurreikusi dela azaldu dute, eta horren emaitza eta bideragarritasunaren arabera behin betiko erabakiko da beste egitura bat eraikitzea ala ez. Adierazi dutenez, aldi berean Iruñako udalak erantzunkizunak maila guztietan zehazteko espedientean lanean jarraitzen du. Era berean udala hiriko zubi eta zaldain guztia berrikusteko kontraturako deialdi egitea aintzat hartzen ari da. Herritarren segurtasunaren alde egitea oinarrizkoa da eta direla ustezko irregulartasunak direla itxuraz arduragabekeriak espediente honetan topatu duguna ikusita, antzeko beste azpiegitura batzun egoera ebaluatzea ardurarik eta dela argi dago zinegotziak azaldu duenez. Foru Gobernuak departamentuetako hizkuntza planak abian jarriko ditu. Onartutako lehenengo plana 3 urtez izango da indarrean. Nafarroko Gobernuko departamentuak 2019-2021 aldirako hizkuntza planak onartzeko lanean ari dira. Prozesu horretan herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako departamentuak jada onartu du berea eta gainerako departamentuek gauza bera egingo dute datozen asteetan. 2017ko azaroan onartu zen dekretu hori herritarrek administrazioaren aurrean euskaraz aritzeko onartuta duten eskubideari erantzuteko. Euskarari buruzko foru legean onartzen den moduan eta hori Nafarroko eskualdekatze eta errealitate soziolinguistikoan ezarritako mailaketa kontuan hartuz egiteko. Planen hasieran departamentuaren egitura eta legezko esparrua deskribatzen dira eta datu demografiko eta soziolinguistikoak ematen. Gero abiapuntuko egoeraren hasierako diagnostikoa egiten da. Zenbat plazatan den beharrezko euskaraz jakitea. Langilek euskaraz jakitearen inguruko datua biltzen dira eta departamentuko jakinarazpen eta errekursoen egoera aztertzen da. Departamentu bakoitzean herritarrak euskaraz hartatzeko lehentasuna duten unitate organikoak identifikatzen dira. Informazio puntuak eta erregistroa, eremu euskaldunean ezarritako zerbitzuak. Zonalde batean baino gehiagotan arreta ematen duten zerbitzu nagusiak eta zerbitzu ohikoenak. Aldi horretan bete beharreko helburuak ere ezartzen dira bestea beste derrigortasuna zehaztea, langileak euskaraz trebatzea. Herritarrak euskaraz hartatzeko neurriak hartzea, idatzizko informazioa 2 hizkuntzatan egotea, hizkuntza paisaia zehaztea, hau da errotuluak eta elementu fisikoak, eta lizitatutako zerbitzuek arreta emateko irizpidea finkatzea. Plana garatzeko antolaketa egitura jasotzen da, hain zuzen ere, departamentuko lantalde bat, departamentu arteko batzorde bat eta euskera bideko gobernu kontseilua izango dira koordinazio eta garapen erakundeak. Azkenik hizkuntza plana ebaluatzeko eta haren segimendu egiteko mekanismoak ezartzen dira. Ostiralean, unitateetako bakoitzean hizkuntza eskakizuna izan beharko duten plazak betetzeko irizpideen proposamena aurkeztuko zaio mahai sindikalari dekretu horretan jasotakoaren arabera. Irizpide horiek gobernu osoari aplikatuko zaizkio. Enpresa emergenteak bultzatu eta lehendik ezarrita daudenak hazi eta mantendu aldera, Sodenak Nafarroako gobernuaren baimena lortu du aurten 13,4 milioi euroko mailegua jasotzeko.
Nafarroko gobernuak atzoko bileran hartutako akordioaren bitartez baimena eman dio Sodenari Nafarroko Garape Sozietatea 2019an zehar maileguak emateko eta aurten zenbatekoa gehienez 13,4 milioi eurokoa izango da. Hain zuzen ere honako mailegu hauek dira. Hazi maileguak hastapen etapetan aurkitzen diren konpainientzat. Horizont programa nekazaritzako sektoreko hasierako enpresentzat. Mailegu parte hartzaileak Sodenak kapitalean zuzenean parte hartzearen ordezkoak. Hirugarrenentzako maileguak lehendik ezarrita dauden enpresa garatzeko eta hedatzeko. Eta BI Abal Moderno maileguak, sektore estrategikoetako enpresa proiektuentzat. Azkenik banako mailegu bat dago Nafarroko Natur Parkea senda bibarentzat. Jesapenak zenbait baldintza dituzte tartean zenbatekoak aurrekontuen inguruko foru legean gehienez ezarritako arrisku biziaren 5% ez gainditzea eta interes tasa Nafarroak zorpetze erakiketa berriena egiteko erabilitako tasaren 50% baino baxuagoa ez izatea. Era berean ezingo da eman 4 urtetik gorako gabe aldirik, parlamentuaren berariazko baimenik gabe. Azkenik mailegu bakoitzan ahalik eta berme gehien bilatuko da beti. 2008 urtean Sodenak mailegu mota hoiek ordaindu zituen guztira 9.981.974 euro. Gobernua Natalia Baliuken heriotzaren auzian sartuko da. Baliuken bikotekidea kartzelan dago behin betiko fidantzarik gabe. Atzoko bilkuran Nafarroko gobernuak erabaki duenez herri akzioa egikarituko da ustez Natalia Baliuk hiltzeagatik agoitzeko emakumearen aurkako indarkeria epaitegiakaren bikotekidearen aurka daraman auzi penalean. Biktima Nafarroko ospitalgunean hiltzen 2018ko abuztuaren 27an ustez bere senarrak etxean uharten eragin zizkion lesion ondorioz zenbait egun ospitalaratu egon ondoren. Abuztuaren 28az geroztik ustezko hiltzailea espetxean dago behin-behinean komunikatua eta fidantzari gabe. Exekutiboak lehendakaritzarako funtzio publikoko barneko eta justiziako departamentuko aholkularitza juridikoko zerbitzuaren esku utzi ditu dagozkion jardun prozesalak, foruzaingoa kasu hontan egiten ari zen ikerketa amaitu ondoren. Gogorazi behar da 14/2015 foru legeak dionez apirilaren 10ekoa emakumeen kontrako indarkeriari aurre egitekoa, Nafarroko foru komunitateko administrazioak eta toki entitatek prozedura penaletan personatzea erabakitzen halko dute herri akzioa egikaritzeko, emakumeen aurkako indarkeriaren kasu larrienetan edo delitu ekintzaren ondorioz emakumea hiltzen denean. Azkenik gobernuak elkartasuna eta babesa adierazi nahi dizkie Nataliaren senidei eta lagunei eta nabarmendu du lanean jarraitu behar dela emakumeen bizitza, askatasuna, duintasuna eta erabateko herritartasuna kaltetzen dituen indarkeri mota oro desagerrarazteko. 21. korrika kulturala martxan da. Ekitaldi ezberdinak eramango ditu Euskal Herriko ehunka txoko desberdinetara. Ekimenaren aurkezpena eginda. Korrika kulturala aurkeztu zuten atzo Asier Amondo korrika arduradunak hainbat artistarekin batera. 6 estrenaldi izango ditu aurten korrika kulturalak, baina 100 izango dira Euskal Herriko txoko ezberdinetan antolatuko diren ekitaldiak. Elkarlana da korrika kulturalaren izaeraren ardatza eta horixe irudikatu duten aurkezpenean, Loraldia Festivaleko eta Baratza Aretoko ordezkariak eta hainbat artistak hartu dute parte agerraldian. Aiko dantza taldeak zabaldu du ekitaldia, garaikideak izeneko lanaren lagin batekin, dantza entzungai eta musika ikusgarri egiten duen lanarekin. Porros Payaso ere egonda Pirritx Porrotx eta Marimototzen ikuskizun berria aurkezten musua ikuskizunaren estrenaldia egingo dute. Korrika kulturalean, musuek biraka jartzen dutelako munduan. Andoni Egaña bersolariak eta Xabier Zabala musikariak abesti bat enkarguz sortzeko prozesua agertuko dute, sormena eta parte hartzea ardaz dituen ikuskizunean. Kale antzerkia ez da faltako korrikaren ziklo kulturalean Jul Antzeslana emango dute Hortz Muga teatrokoek.
Arte adierazpide berriak ere izango dira Beñat Krolem artistaren oholtza performantzari esker. Estrenaldi handienetako bat izango da Kalaportu ikuskaria, Joseba Sarrionaindiaren lurralde poetikoak kanturako ematen duen aukera taularatuko dute Loraldia Festivalarekin elkarlanean. Euskal Herriko hiriburuetako antzoketan egingo dituzte emanaldiak. Asier Ramundo korrika arduradunak nabarmendu du elkarlana dela korrika kulturalaren oinarria eta herritarrei dei egiten die klika egin dezaten. Euskarazko kultura sortu eta konsumitzeko klika, euskal komunitatea sortzen jarraitzeko klika, euskararen aldeko konpromisori klika. Euskararen aldeko konpromisoak hartzeko garaian gaudela esanez amaitu du agerraldia. Goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu, hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizean nagusi egunean zehar. Tenperaturak berdintsu jarraituko dute. Ostiral goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da goi laino batzukin. Hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Baliteke zenbait tokitan izotza egitea. Farmazilari lanpostuan aldi baterako kontratu bidez aritzeko hautafrogak deitu dira. Bi zerrenda osatuko dira, bata maila baxuagotan dauden udal langile finkoentzat eta bestea herritarrei orori zuzendua. Udala Labriteko zaldaina eraistera behartuta dago behin betiko txostenaren ondoren ura konpontzea bideragarri ez dela eta segurtasunagatik. Kendu, lanak martxoan egingo dira eta diseinu berrirako lehiaketa deialdia aurreikusten da erantzunkizunak zehazteko espedientean lanean jarraitu bitartean. Nafarroko gobernuak departamentuetako hizkuntza plana jarriko ditu martxan. Onartu den lehenengo planak 3 urteko indarraldia du eta herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako departamentuari dagokio. Nafarroko gobernuak baimena eman dio Sodenari aurten 13,4 milioi euroko mailegua emateko. Agoitzeko emakumearen aurkako indarkeria epaitegiak Natalia Baljuken heriotzagatik daraman auzi penalean personatuko da gobernua. 21. korrika kulturalaren edukiak aurkeztu dituzte 6 estrenaldi izango ditu aurtengo korrika kulturalak, baina ehunka izango dira Euskal Herriko txoko ezberdinetan antolatuko diren ekitaldiak.